euskaraz ikasten ari naiz eta bueno, baina momentu uretzen hitz egin baino hobeto. Apuntatu nintzen EPA-n, Diagona, eta hola ze, akasini asini zen, euskara ikasten. Euskara ikasten eta handeekin, kaleko jende eta familia, lagunekin, praktikatzen, eta, bueno, hola ze, poliki, guain ulertu bai, poliki. Euskara, ba, segituen AEK-ko klasetan hasi nintzen, gogoa handia nuelako, euskaren ezagutza txiki batzuk, itzolte batzuk, bertso batzuk ikasten itun ja Finlandian, ba, zenarren bitartez, eta hori. Bueno, etorri baino lehen, ja Koimbra egon nintzenean, hasi nintzen, bueno, jakin minagatik, hasi nintzen euskara ikasten, bera, emengo bi lagunekin. Bueno, ba, emailen bide, galdetzen, ba, agurtzea, ba, nola esaten da, egunon, buenos días, eta agur, adios, holako goz, eta kontatzen bai zenbakiak. Hasi naiz ikasten euskara 19 urtekin, eskolatxean, Parisen, eta gero itzuri, eta gero etorri nintzen ona askotan ikasaro egiten, eta hori, eta pasun denbora asko ere Lazkaoko banetegian, hori, euskara ikasten. Heldu nintzenean Oñatira, matrikulatu nuen Oñatiko euskaltegian, baina bueno, jakin minagatik, eh? Eta, bueno, hasi nintzen. Ostiral batean gauzak batu, Compostelan, kotxea hartu, Andoainera heldu, eta astelen goizean hori pixkate herria ezagutzea, eta zuzen eran euskaltegira. Osea, bueno, betxo, ni Davide naiz, Galiziatik nator, eta euskara ikasi nahi dut. Ikasi nun Zarauzko euskaltegian. Innun lehengo bi urtia presenziala, irakasle zugari eduki nun, oso ona zugaria, eta jiro oso ona geniukan hor. Eta ja geho, ez ziuden klasiak, erugarren urterako, ja ez ziuden klasiak presenzialak. Ta orduan pasatu ginen interneten bidez iten. Aztian behen juten ginen ara tutoritzak etea eta mintza zaio etea. Eta hori, eta horrela nituen iru urte. Eskolara, honen zen para bat azte, eta gero nire kabuz, batez ere nire kabuz, eta gero urte batzuk beranduago, agien hogeita ama lau urterekin behin betiko erabaki hartu nuen hemen bizitzea beti lako. Eta orduan zen arain da lan egiteko momentu ezta, eta hasi nintzen irakasle partikular batekin, gauza nire burua antolatzeko, eta gero honen zen barnetegi batera, Ondarroan. Egon naiz, baina aspaldi. AEK-an, eta gero partikular batzukekin, neska batekin emengo neskadekin, oso gutxi. Eta behin barnetegi batean, Nafarroan, bi azte, oso zaiazen. Baina, bueno, esperientzia berezi izan dene bai. Lehenengo urtea pasa eta gero, pasa nuen, ama bostaldi bat, barnetegi batean. Piska, alu loko. Eta oso gogorra izan zen, ze azkenean nire maila zen super baixua basuena, eta oso gogorra zen bi azte ba, bederatzitatik amarrak arte euskara pentsatzea itzaitean klaseak egin, bueno, nahiko gogorra, baina oso esperientzi polita. Uztot, hasieratik hiztegi gutxiekin saiatu naiz moldatzen. Lehengo hiru lau hilabete erdera nolabait ikasi nun. Eta uztot, zan sei hilabete hemen, ja, hasi nintzen euskerako hiztegiekin, pixkat jakiteko, kuriositate hori neukan ez, jakitea zer da nolakoetan. Eta hori, zaitasunak neukan komunikatzeko garaian, euskuntza aldetikan. Baina gero ja ikasita, jendeekin, eta askotan egoten nintzen, hemengo jendeekin,
lanetan, kaletan, eta ez, eta hori lagundu zidan, hori bere momentuan, pues, askar eta lehenbailein ikasteko emengo hizkuntza. Ba, ez da eskolan bakarrik, eskolan, bueno, ikasi, baina kalean praktikatu, handiakin, baina, bai. Baina, pixkanaka, pixkanaka ikasten umeekin eta familiarekin. Bai, bai, umeekin eta, bai, eta lagunekin eta kalian, kalian, dana kalian. Orduan, klasetaz aparte, hazin nintzen berria irakurtzen, bueno, artean egunkaria zen, irakurri, osea, horria pasa eta, bueno, ez nuen den-dena ez nire ulertu noski, baina, bueno, hitz batzuk eta, beitu, berri honen undik norakoak gutxi gara bera jarraitzen dut, eta, bueno, horrek animatu nindun. Euskadi Irratia jarri eta laguntza handiak dira horiek. Hasi nintzen, ikasten hitzak, eta eukin egun kuaderno bat Patrikian, eta egunero hitz batzuk ikasten, eta horrela, kalean. Eta ez presik gabe. Eta bueno, euskeraz, bueno, egunero ikasten nabil. Egunero hartzen dut hitz bat, edo esaldi bat, edo vokabulario aberazten. Hasieran nire kaos, baina zaila zen, azkenean ikasi, fundamentoekin ikasi behar duen hizkuntza bat da euskera. Ez da zaila, zuert zaila, baina fundamentoekin ikasi behar da. Bueno, hasieran bai, kostazen zait. Baina, bueno, kostazen zait, hasieran, adibidez, ni egunon esaten nuen, egunon. Eta idatzen nuen egunon. Naiz eta neukan agenda bat, euskeraz, eguna euskeraz, baina, bueno, horrega, eta zorionak esaten nuen zoroniak. Zaila izan da, baina, bueno, pixkanaka, hobetzen dut, pentsatzen dut nik. Jendeak izaten du, zaila dela, baina ezke hori rusos ez dakite, rusosko gramatikoa, bueno, zaila, ere zaila da. Hombre, bai, zaila da, baina ez dakit grekoa edo errusiarra ikastea nolakoa dan. Segurazki zaila be bai, karo. Pertsona batzuentzat gogorragoa edo zailagoa eta beste batzuentzat igual errazagoa. Segun eta zure ilusioa, zure interesa, zure alegina zein den. Baina bai, egia esan behar badut, ba, zaila da. Ez da zaila. Ni beti pentsatzen, ez da zer gertatzen, bakarrik praktikatu behar dut, ez? Eta ni ez naiz lotxati. Beti hitz egiten umearekin euskeraz, beste bat jendearekin ere bai. Euskera ez da zaila ikastea, hori da mito bat. Benetan, eh? Ez da, osea, baina mugari edo horma hori apurtu behar dugu. Bai ala bai, osea, ez da zaila. Euskera ikastian ezan izan zaila. Ikan zineman, ba, denbora gutxi edua, zei hilabete, lau hilabetean, ja, banekien jendiek ere hitz egiten. Zailena da, ala, iruditzen zait, hitz egitea ausartzea. Osea, ateratzea, gramatikoa dakazu, dana dakazu teoria, baina kanporatzea hori igual zaio dela. Baina, bueno, pixkanaka, igual hankasartzen, eta aurreratzen azuaz, no? Bai, goratzen dut, jo, batzuetan kostatzen zitzaiela edo pentsatzen nola, jo, ba, hankasartuko dut eta hobe isili gilditzen baldin manaitz, baina ez, ba, usalegin egiten nuen eta aurrera, eta lotza hori gain ditua. Argi eta garbi hemen bizitzeko, eta bai hemengo ohiturak ulertzeko, eta bai hemengo bizimoduan ehuneko ehun egiteko, euskara, osea, garrantzi zuena da. Osea, Euskal Herrian euskaraz barik bizitzea, euskara barik hemen ibiliko nintzateke, osea, turista moduan. Herritartasun bat ere, eman didazue, esan nahi dut euskaldun eitzatia, nahiz eta
katalana izan, euskaraz egiten dudalako, ez? Eta hori da, ostres, irekiera bat, ez? Mundua zabaltzea, ez? Kanpotik gatozen ontzat oso integratzailea da, ez? Ni Galiziatik nator, eta galiziarra, naiz? Osa, galiziarra euskalduna. Osa, hori da ere, mugak edo arresiak apurtzeko, ez? De, etorkinak ere, osea, euskalduna gara. Ni galiziarra euskalduna.